Natura 2000 sarearen eremuetan giza jarduera biodibertsitatearekin uztartzen da. Habitaten egoera ekologikoari eutsi eta hobetzea da helburua. Aizkorriaratz inguru hau horren adibide izan daiteke. Horretarako, Eusko Jaurlaritzak eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiek 10 milioi eurotik gora inbertitzen dituzte urtero, ikerlanetan, baso berritze lanetan, ibaiertzak lehenaratzen, pasabide ekologikoetan eta habitata zaintzen. Baina adi, urteko 10 milioiko inbertsio hori, 230 milioiko etekin bihurtzen da ur garbitan, elikagaietan, zuran eta natura eta kultura turismoan. Hau da, Europako Natura 2000 sareko 45 guneak babesteko inbertitzen dugun euro bakoitzeko 22 euroko etekina lortzen dugu. Natura 2000 sarean inbertitzea errentagarria da ingurugiroarentzat, baina baita ekonomiarentzat eta gizartearentzat ere.